Batzuetan, tentsioak ikusten ditut. Batzuetan, amesgaizto bat dut. Eta nire oihuek esnatzen haute. Amets berdinek dira beti. Ñabardurarik txikienean ere behin eta berriz datozkidan irudiak. Aldatzen ez den amets horretan. Etxeko sarreran zutik nago, eskaileren ondoan. Altzairuzko markoa eta segurtasun asko beira dituen kanpoko atearen aurrean. Kalean, ambulantzia bat dago. Beiratik antzeman ditzakedan langileen silueta distiratsuek neurri ikaragarria dute. Eta haien aurpegi puztuek ilargiaren gisako aloa. Giltza giratzen saiatzen naiz. Atea irekitzeko eta sendagilea isartzen uzteko. Salbatzaileek ezin badute sartu, berandu izanen da. Eta ezin dute nire gaixoa hartatu. Nire ahalegina alferrikakoa da ordea. Giltzarrapoa ez da mugitzen. Atea zurrun dago, altzairuzko markora soldatu izan balute bezala. Laguntza eskatzen dut, eta ez da inor agertzen. Eraikineko 3 solairuetako auzokide bakar bat ere ez. Ezin dute etorri noski. Berehala hartzen naiz. Zeren zaratarik atera gabe mugitzen ditut ezpainak. Arrain baten gixan, eta ametsiko izua, sakonagoa bihurtzen da hartzen naizenean, sendagilei atea ireki ezin izateaz gainera, mintzatzeko gaitasuna ere galdu dudala. Ez da hori, nire ametsa. Magda Ezago idazle hungariarrarena baizik. Edo, berak idatzitako Atea izeneko nobelako protagonistarena. Lapurtu egin diot ametsa. Neure jantzi zeman. Horretarako balio baitu, itzulpengintzak, itzulgintzak, itzulgiltzak. Ondo esanez, ateak zabaltzen nola giltzez, dio esaerak. Zer da ondo esatea? Zertarako zabaldu atea? Batzuetan, tentsioak ikusten ditut. Ateak ixteko arrazoiak. Itxialdian irakurri nuen, berriako mantxangorik zekarren. Zer ez genuen irakurri, itxialdian. Nire ikaskide errusiarrak zioen, elurra, zuria delarik, beltza dela, kalte handiak ekar ditzakeelako. Elurrak, etxeetako ateak ixten ditu, esaten zuen. Eta isolatua geratzen denak, etxean daukanarekin bizi behar. Ateak ixteko arrazoi bat, elurra, eta suak zabaldu. Biek dakarte beltza. Ateak, metaforak dira, metaforak, abstrakzioak. Atea zabaltzea aukerak izatea da, eta kontrara gertatzen da atea ixtean. Zerbait iristeko bidea da atea, irekidura, esperantza bat. Ate bat ixten denean, beste bat da zabaltzen. Kontsolamendu bila beti zori gaiztokoa. Sartuko dira goiz eta arratsalde. Barrutiak baditu bi atesare, dio atsotitzak. Korrontea beharrezkoa baita. Zer litzateke fikzioa, bigarren aterik gabe. Hiltzailea sartzeko eta moranteak ihes egiteko atzeko aterik gabe. Edo ate faltsuak. Guk, bagenuen bat amonaren etxeko sukaldean. Aitona bizi zelarik ere, amonaren etxea baitzen ura. Eta armairuaren antzeko forma, tamaina eta pintura zituen ateark. Baina patio handi bat ere ematen zuen. Eta etxea ezagutu ez eta lehenengo zetorren oro. Harritzen zen, ate zuriark nora zabaltzen zuen. Alizia nintzen ni, sukaldetik mundurako bat aurre hartan. Jekil eta jait. Atearen ispilatzea aztertu zuen Magritek bere artelan askotan. Metaforak, abstrakzioak, denak. Atakak, ate irristatzaileak, ate burua, atalasea, ataria, ate birakariak, eta bode bilak eta faruesta. Ateak zabaldu, ateak itxi, autoen ateak,
4, 3, 2, 1, zenbat gera, alde batera, bestera baita gorantzere zabaltzen diren ateak. Fikzioan, 3 ate itxi zure parean, 3 ihesbide, 3 aukera finean. Zenbat aldiz ataka berean. Fikzio gurean, bizitzaren atea dukegu eriotza, ate hautsiak, ate usteko itzalak, atea bere erroetan bezala, ate jolea eta izaki misteriotsua, bederatzi ateak eta txakur zaunkak atean. Atea, A-T-A, ahate bizkaieraz, ata. Horregatik baztertu zuten garai batean, ez da serioa. Gerora antza, bazen, akaso hegazti arruntak gutxitzen ari direlako, eta orain gehiago dira konfit edo magret. Asko jota, takonerako eta argako kuakua zikinoiek. Itzul gaitezen ate materialera. Arkitekturaren historian eta gure bizitzan, funtsezko elementua. Oberturaren irudi eternala, harrera, transizioa, eta itxitura, bakartzea, debekua. Ateak, zurezkoak, metalikoak, arrizkoak, balen kontrakoak, kodetuak, beirazkoak, blindatuak, barnizatuak, korazatuak, altzairuz markotuak. Atea, jakintzaren ikur, eman eta zabaltzazu. Nortzuk zabalik ditugu ateak zertarako zeri, berdin dio. Ez dago ongi ikusia zabalik ez egotea, ideia berri eta aldaketari, baina ez zabalegi otoi, puta dirudizu. Ateak ixteko arrazoiak? Orain, Lucia Berlini lapurreta. Atea ixten diot atsekabeari, nahigabeari, aladurari. Sartzen uzten badiet, errukizko zirrikitu batetik bada ere, zas. Atea kolpetik zabalduko da, eta min erauntzi batek bihotza urratuko dit, eta begiak lotxaz itxutuko. Katiluak eta botilak apurtzen, flaskoak lurrera botatzen, lehioak hausten, odoleztaturik tupust egiten, botatako azukrearen eta kristalpusken gainean, beldurturik, goragalea eztarrian, harik eta azken dardara eta zotin batez, ate astuna berriz istea lortzen dudan arte. Eta beste behin, puskak bildu behar. Zer uzten dugu kanpoan, felpudo gaineko zakarrarekin batera. Zer sartzen dugun, etxera, gurera. Gurea den hori nor zer den gure, beste batera gautziko dugu. Zure mundu hori, esaten diote kulturgileari. Eta sekule ez du jakinen mirespenez edo gutxiespenez esaten diote. Zure mundua dago, simbolikoa, irudikatua, marrazkitxoena edo kantuarena. Ametsezkoa beraz, gezurrezkoa. Eta gero dago, egiazko mundua. Baote sorkuntza, mundu materialaz aparte. Ez aldira, atearen alde berean geratzen biak, teilatupe berean, nahi bada izan adreiluzkoa izan piruletazkoa. Motivazioa eta borondate lana, ekintzailetza eta eskerron inmateriala. Metaforak horiek ere, laikak eta emojiak. Sorkuntza beste ordaintzen baita, bai zorionekoa ni, gustuko dudana egiten baitut. Lehen, libre izan nahi genuen. Orain denek nahi dute zoriontsu izan. Zioen Maria Sunlandak. Bestela esan da, modernoak ziren lehen, eta orain dira postmodernoak. Azken batean eztabaida beti dilema berera mugatzen ahal da. M versus PM. Egiptiar hilobi barruko margolanetan ageri dira lehen ateak. Antzinako Erroman, nola ez, bazituzten ustez hain moderno diren ate mota guztiak.
Eguneroko aldaketa izentzu eman nahian, jainko bat ere bazuten, ateen, arkuen eta hasiera guztiena. Jano. Jainko honi eskaintzen zizkioten erroman urteko lehen hilabeteko lehen eguna, eguneko lehen ordua eta hasiera guztiak. Urtarrileko hila eskaini zioten. Honen bestez, horti ia noa rius. Sartu irtenetan gurtzen zuten, eta tenplu bat ere eraiki zioten, Palatinoko erromatarrek eta Kirinalgo sabinarrek. Bi herrien arteko bidean eraiki zuten, eta irekita uzten gerra garaietan sabinarrak eta erromatarrak lasai pasa zitezen, alde batetik bestera. Aldiz, itxi egiten zuten, bake garaietan, herri bakoitzaren bakartasuna ongi gordetzeko. Bakartasuna ongi gordetzeko, tenpluko ateak itxi. Marta Sanz ez dator bat erromatarrekin. Honela dio bere novela beltzean. Leo, atarira jeisten da gauero, atea ongi itxita dagoela ziurtatzeko. Atea, apurtuta dago ordea, eta Leok moduak asmatzen ditu atea trangatuta uzteko. Gezurra badirudi ere, Leo ez da ohartzen sugedenak terrarium honen barnean daudela. Asko zobe dela zirrikituak ustea, nondik ihes egin izateko. Ateak ixteko arrazoiak gauez ateioka datozenean, Xavier Peto Kanpok eta guri ekarri Koldo Izagirrek. Elkar, 1986. Irakurri ez duenak ere badaki, Deus onaren seinale ezin dela izan, gauez ateioka norberaren etxera etortzea. Orduan, leihoak zabaltzen direla, atzeko ateak, ate eskutuak, trampolak. Idatzi zuen, badaki Deus onaren seinale ezin dela izan, gauez ateioka norberaren etxera, atea irekitzearekin, albiste txarrei, arriskuari, ongi etorria ez denari, zabaltzen diezula bidea. Zabaldu ezean, behera botako dute. Eta gero agian, presintatu. Zenbat ate itxi ezagutu ditugun, zenbatetan itxi dizkigute. Zurezko ateentzako zure egokia aukeratzeko aholkuak. Euskaldun petoa bazara, edo izan nahi baduzu, erabili aritza. Iraunkortasun handia baitu, eta hura agitzongi jasaten duenez, ez usteko desatseginik ez duzu izanen. Ez bada noski, ibaiak gainezka egiten duela. Pinua berriz jartzen ari da boladan, tratatu gabea beti ere. Soiltasuna bultzatzen baita geroz eta gehiago, edo bestela esan da, alperkeria. Zedroa oso ona da ondjoen eta insektuen aurka, baina delikatua da, ez baitu danbatekorik ametitzen. Eta beraz, ez dugu gomendatzen, odol beroko honetxeentzat, ez ziertzoa gogor jotzen duen karriketako atarientzat. Ez dramatizaziorako joera duten nerabedun etxeentzat. Elastizitatea eta estetika bilatuz gero, dudarik ez. Erabili gerezi ondoa, baina ez egin koloreagatik, marroitik gorrixkara aldatzeko ohitura apetatsua baitu. Batek ere kontentatzen ez bazaitu, lasai. Euskal Herrian beti geratuko zaigu, eukaliptoa. Ixten ahal dituzu ateak, blindatu, korazatu, 11 sarraila jarri, eta hala ere, sartu nahi duenak bilatuko du modua. Sartu eginen da, bestela ez bailegoke alarmarik. Alarmak ate zabalgarria behar du, ate zabalgarriak alarma baino gehiago. Ez dugu atea ixten babes sentipena izateko besterik,
eta babesturik sentitzen garelako zabaltzen dugu atea. Ne orkestu arrotzaren aitzinean etxea zabal-zabala uzten diban Jon Lukuk, Pamiela 2009. Gure etxeetan etzen jo egiten eskaratzean sartzeko, baina ausarkeria handie izanen zen ganbaran zertzen ikustera joatea, ala zioen Lukuk. Azkenaldian ez du inork sartu beharren Jon, ganbara guztien erakusgarri jarri diguta. Hala dago bera deseroso, norbaitek bere barruraino sartzea lortzen duenean ez fisikoki noski. Hori ez baida deserosoa ez bada mingarria, ordigarria, lotsagarria, ez fisikoki, baizik eta ikusten duenean sartuak direla bere barruko gordeena agerian dela. Izan beldurrak, ardurak, izan lotsak, berakain erraz erakutsi nahi ez duen hori. Iruditzen baitzaio, ipurdi bistan geratuko dela bestearen aurrean. Biluzik jai baten erdian atea zabalik kaka egiten balego bezala, etxe arrotzean, armagabe, babesgabe. Non da, sekretuak izateko eskubidea? Ez da lakorik inozoa. Guk guztia kontatzen diogu elkarri? Ja. Eta era berean, ate barrura gertatzen direnak, zer zaila den batzuetan, kanporatzen. Ganbara zabal-zabalik egonda ere, guztia begira badituzu ere. Ateak ixteko arrazoiak ez daude modan. Atetik irten eta leihotik sartu, diogu zoritxar batetik bestera aldatzean. Zorionekin esaten ote den ez dakit. Edo atsotitzek ez duten zorionean lekurik. Neologismoen behatoki katalanak dio, bai, hori ere badute. Leihoa, tokiak entzen ari zaiola ateari. Sarbidearen zentzuan, hizkuntza irudikatuan, zabaltzen ari baita. Behar bada, Bill Gatesi zor diogu errua, halakorik posible bada. Ordenagailuko leihoak zabaltzen ditugu orain. Horiek dakartzaten jakintza guztira, Twitter, Amazon, Ogabakoak resumen. Segurazki, COVID-ari esker, leihoaren semiologia zabaldu egin da. Aztertu beharko luke norbaitek, eta aldela katalanen aurretik. Ateek badute abantaila bat leihoek ez dutena ordea. Ez, hobeki esan da, leihoek badute muga bat ateek ez dutena. Ateak pasabide dira, igarobidea eta leihoak boierismo hutsa. Mugimendua falta dute, norberaren gorputza desagertua da, asko jota estatiko bihurtu. Ateratzea ere, barrutik kanpora eramatea da. Aditzak, barruan darama atea. Norabidea adierazten du, eta leiora ere atera daiteke bat. Leihoa kontsolamendu eskaxa da. Amelie Nothomb-ek bazioen ere, leihoak dauden bitartean, lurtarok askatasun posi bat izanen dugula. Zerbaiten preso daudenentzat, izan daitekeenaren ilusioa, besterik ez dira leihoa.